Maiketan emango diogu hasiera egunari eta Donostia inguruetako herrietako kideekin egingo ditugu azken kilometroak. Bulebarritik Pio Hamabira. Kolorezko lau zutabe osatuko ditugu bulebarrean batzen garen kideen artean. Azken kilometro horiek batera egin asmoz. Hamabietan Pio Hamabira iristean gainontzeko herritarrekin batu eta manifestazio musikatuari hasiera emango diogu. Ilunbera bitarte. Ilunben, irakurketa nagusia egin eta jaialdiari hasiera emango diogu goizaldera arte luzatuko dena. Txosnen gunea, bazkaltzeko zerbitzua, aurrentzako gunea eta kontzertu eskaintza anitza izango ditugu ilunben arratsalde osoan zehar. Taloak, bokatak, paella, kale animazioa, aurrentzako eskaintza, porrotxeta lagunen ikuskizunarekin, oreka jolasak, tirolina, arpegi margoketak eta gehiago izango dituen gune iraunkor batekin. Ilunben, barnealdean kontzertuen eskaintza hiru terdietatik aurrera hasiko da, Maialen Lujanbio, Amets Arzaius eta Inaute Lorrieta izango direlarik jaialdiari hasiera emango diotenak. Beste hainbat artista eta talderen ikuskizuna zere gozatu ahal izango dugu. Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Sua, Doktor Deseo, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Andonio Jokiegi, Triki Dantz. Jaialdirako sarrerak oraindik ere eskuragarri dituzue sare.eus web orrialdean. Eta bertaratzeko ere eta itzultzeko autobusak izango dira bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan. Aukera anitza, eskaintza eta eskaintza zabala dugu, beraz urriaren 8an adin tarte guztientzat aproposa. Aldarrikapena eta ospakizunaz bateratuz, elkar gaitezen Donostian etxera bidea gertu dela eta etxera bidea egiten jarraitzeko pres gaudela erakusteko. Erreserbatu eguna zuen agendetan, eskuratu zuen sarrera eta izen eman autobusetan. Batu gaitezen urriaren 8an denok Donostiako kaleetan. Bai ala bai, urriaren 8an denok Donostiara.